Oinezko bidea juteko presara eta gano etxera. Kalifornia, nera aita eta familia guztia adibidez, bakertiren, nera aita eta bostan daituntzia. Bostan bueltatu ziren baita, Eta zema denbora, ziren kanpoan? Nera aita ia bedetzi urte, kasi 10. Hori da pizkati proiektuaren idea, hortik bidaltzeko, ez? Ni beti izan naiz herriko hiriburuan bizitzea baino, herriko giroan bizitzea gehiago gustu. Esan dugu, errazagoa da harremanak izatea, baina baita ere justo kontrakoa, igual, ez? Bai. Eta auzolana noiztik egiten da? Martí Esposo, zuk ezautu ez? Beti. Siempre, de la vida. Ni batxo ya 73 años, ni beti zautu.